Zuztarretatik oinez, Etxebarri, Kukuzaharretik Kukutxora, Kukullaga, Zintuduri, Kortazarreta eta Amestui. Gure ibilaldia Donestebe eliza aurrean hasiko dugu eta apurka-apurka Kukullaga auzoa ibiliko dugu, ia kukukumea ikusten dugun. Ibilian ibilian, behetik gora, Zintuduri, Arestui Nagusipe, Kortazarreta eta Amestui inguruetatik igaroko gara. Gero, goitik behera, barriro be Kukullaga parkea zeharkatu eta hasierako lekura helduko gara. Arnasa sakon hartzea komeni da, bide pikea eta luzea daukagu aurretik eta. Ai, aldaz, ipurdi latz. Etxebarri, Bilbo Handia eskualdean dago, Bizkaiko Hiriburutik kilometro terdira, gutxi gora behera. Bilbo bera, Galdakao, Zamudio eta Basauri ditu albo herri. Udalerriaren betiko izena Etxebarriko Donestebe Elizatea izan da. Baina orain, Etxebarri da izen ofizial laburtua. 20. mende erdira arte, nekazaritza izan da udalerriko jarduera nagusia. Baina orain, txakurra bai eta ardirik ez, eta abarka zaharren ordez zapata koskordunak. Industriagintzaren eraginez, hainbat lantegi garrantzitsu zabaldu ziran herrian. Besteak beste, ArcelorMittal, Metakal, edota Lezama Leguizamon industrialdeko danak. Ordurik hona, hazkunde itzela izan dau Etxebarrik. Hasiera baten, lan eskariak eraginda, handiko eta hemendiko milaka langile Euskal Herriratu ziran. Victoriano Gandiaga olerkiginen jarteraino. Espainia irauli da Kantauri aldera. Mesetako urak, Andaluziakoak, Espainia guztikoak sartu dira ujolez euskal ibarretara. Ibarrera, azkar ibarrera, denok ibarrera, itotzen ari baita euskaldun arima. Gaur egun ostera, Etxebarriren hazkunde izugarri horrek beste ardatz batzuk ditu. Batetik, Bilbotik ur egotea, eta bestetik, metroaren etorrerea. Etxebarri hiru gunetan banatuta dago. Alde batetik, Ibaizabal ibaiaren bihurguneko lurrak dagoz. Industriagune nagusia hauxe izan bada be, Etxebarriko zabalgune barria berton egin da. Beste aldetik, Lezama Leguizamon industrialdea. Eta azkenik, San Antonio auzunea dugu. Hau da, Kukullaga, N 634 errepidearen goikaldea. Guk orain, Donestebe eleizea hartuko dugu abiapuntutzat. Eleizea Etxebarriko monumentu ondarearen elementurik bereziena da. Benetan eraikin dotorea, ezta? Daniel de Escondrillasek eregi eban 1895. urtean. Eta geroago, gaurko itxurara moldatu eta handitu eban Manuel Maria Smithek. Leizearen albo batean Santa Ana ermitea egoan, baina 1973an bota egin eben erdi-erdian egoalako antza. 1990ean jaso eben barrien barri, Etxebarriko hirigunea eta Leguizamon poligonoa lotzen dauzan zubiaren ondoan. Ermita barria egiteko, Kukullaga torre baserriko harria erabili eben. Kanposantua be hainbat bider aldatu dabe lekuz. Denboraldi baten, gaur egungo parrokiaren osteko muinotxuan egoan Vistalegre kanposantua. Orain, Montikulo parkea dago muino horretan. Orduko harrizko sarrera eta burdinazko atea ederto kontserbetan dira ondinokarren. Baita amezolatarren panteoia be. Berdegune honen ostean dugu Kebrantezarra parkea, 60ko hamarkadakoa. Joan-etorri handiko eremuan dago, eta sasoi baten, udabarri aldera, herriko mailukirik gozoenak batzen ei ziran bertan. Aurrera egin, N 634 errepidea oinezkoen pasabidetik igaro eta Plazagana baserriaren ostetxura helduko gara. Jenteak Txatoana esaten deutso etxe honeri. Ez izenez, Txatoa zan gizonezkoa bertan bizi izan zalako. Oraingo errepidea egin aurretik, Plazagana baserriaren aurreko zelaian egozan Etxebarriko udaletxea, herriko plazea Eskolea eta zezen plazea. Lehen andabidea izaneko Santa Marina kaletik joko dugu orain. Eta andabidea ez ezik, Gernikarako bidea be bazan. Eta Plazagana baserriaren teilapean hasi, Kukullaga Torre baserria hegoan paretik pasau, gaur ambulatorioa dago bertan, eta San Esteban eliza zaharreraino joian. Bai, holantxe da, bai. Eliza zaharra Kukullaga auzoan egoan. Baina gero lekuz aldatu eben eta gaur egunekoa egin. Inguruko baserri eta lur sailen izenek ondo baino hobeto erakusten dabe urrean eleizea egon zala. Eleizako etxe, Eleizondo, Eleizbarrena, Eleiza zarra, Eleiza oste, Eleizgoiena. Hau inguru hau guztiz aldatu da. Ia-ia ez da lehengorik ezer geratzen. Izan be, 50eko hamarkadan milaka lagun etorri ziran Etxebarrira beharrean. Bizilekurik ez zeukienez, Kukullagan ehunka txabola eta aterpe egin ebezan halabeharrak jota. Auzoari zein izen ipini jakinez eta txorietara zuzendu beharrean santutegira jo eben eta San Antonio aukeratu, bertako zaindaria. Gainera, inguruko baserri gehienak bota egin ziran. Etxebarrigoiti, Etxezarreta, Iturriko Errota, Kukullaga Torre eta Txikerra. Holan hasi zan sortzen, apurka-apurka, gaur egun ezagutzen dugun San Antonio auzoa. Zintururira heldu eta gelditu gaitezen apur batean, hemengo begiratokitik udalerriaren bista ederrez gozatzeko. Berton dago San Antonio Paduakoaren eleizea be. 1962. urtean inaugurau eben, eta handik gitxira jarlekuak eta arlosak ipini ziran auzolanean. Eleiza hau ereki baino lehen, bozgorailua eskuan hartuta kanpoan edota eskola zaharrean emoten eban mesea abadeak. Bestalde, hemengo parketxua oso ezaguna da herrian. San Antonioetako ospakizunen bihotza izateaz gain, jarduera askoren topagune dalako. Aurrera egin eta laster helduko gara Olaeta baserriaren parera. Ondoko bidetik Santa Marina kalean gora egin eta burdinazko ate berdean eskoiko bidezidorra hartu ezkero, laster gara Santa Marina ospitalearen ondoan. Sasoi baten hauxe zan Zamudiorako bidea, Basori paso, Zintuduri, Arestui Txikerra eta Debaldeko troka basoetako bidetxuetatik laster gara Kurubio landan. Ez dituzue entzuten listorrak zurrun-burrunka? Kurubio landan, Etxebarri, Galdakao, Zamudio eta Bilbo arteko munarria dago. Munarri hau 40eko hamarkadan sartu zan. Santa Marina ospitalearen atzekaldeko bidetik jarraitu eta 200 metro inguruan ezkerretara doan bidea hartuko dugu. Handik gutxira, Kortatxuetako merenderoaren ondoan agertuko gara. Lehen paraje oneri Kortatxikieta esaten jakon. Atseden leku parebakoa da, udako egun beroetan zein neguan lagun edo familia artean eguna pasetako. Izan be, eguzkiak gogor joten dauanean, hemengo gerizpea gozoa da gero. Erretokiak eta mahaiak nahi beste, eta egarri izan ezkero errekastoa bertan. Etxebarrin, Korta izenagaz osatutako toponimo ugari dago. Danak inguru honetan. Korta nagusieta, Korta txikieta, Korta zarreta, baina korta dinogunean ez da etxeko ikuilua, ganaduak mendiko larrean egoteko leku jagia baino. Korta gehienak larre biribilak dira eta erdi-erdian haustarri edo kortarri izeneko mugarria daukie. Belardiok herri basoetan egon ohi ziran eta ganaduentzat aukera-aukerako lekuak ziran. Beraz, hortik ei jatorko izena paraje oneri. Korta txikietatik aurrera, eskumara doan bidetik joango gara Amestuiganera. Bidetik Ganguren mendia ikusten da, buruan jainko elektronikoen begi-belarriak erne dituala. Ibilbidetik gertu gainera, Eperlanda dago, jolas parkea izandakoa. Gaur egun, Eper hori lumatuta dago. Ameztuiko errekearen sorburua izen bereko basoan dago, eta errekearen ibilbideak Galdakao eta Etxebarri herrien arteko mugea egiten dau, harik eta Nerbioi ibaiagaz bat egin arte. Tokian tokian errekeak inguruko lekuaren izena hartzen dau. Altzagako errekea, Mixertuko errekea, Jagako errekea. Ameztui eta Pagadoi basoak zeharkatu ahala, bista ederrak ditugu, bai herrikoak zein bailara osokoak. Birikak zabaldu eta hartu arnasa sakon, hemen benetan aire garbia dagota. Behar izan ezkero, bertan dago Tortasena errekea be, izerdi usainak kentzeko. Laster baten, Gomezena baserriaren ingurura ailegauko gara. Hemendik aurrera, asfaltuzko bidea hartu eta solo eta hortu artetik beherantz joko dugu Tortasena baserrira heldu arte. Baleiteke, baserritar barriren bat sasiak jorratu eta artoak sasira botaten ikustea be, batek jakin. Tortasenetik aurreratxoago, ezkerretara, Larragan eta Larragan barri etxeetarako sarbidea daukagu. Larragan, 50eko hamarkadan eregi eben, eta berezia izan zan labea euki ebalako. Ondino be, laba hondarrak ageri dira, baina zoritxarrez, gaur ez dago arto errearen usain gozorik. Aldapan bera egin eta ezkerretara presea dago. Hor, Ameztui eta Tortasena errekek bat egiten dabe. Kiroldegia eta kanposantu barria dagoz bertan. Baita, La Presa aisialdigunea be, erretegi, jesarleku eta abarregaz. Aurreratxuago dago Jaga parajea. Sasoi baten, iturriko errota etxea eta Jagako iturria, garbilekua eta zubia egon ziran bertan. Etxebarrik, Galdakaok eta Baseurik bat egiten daben gune honetan batzen ziran Kukullaga auzoko baserritarrak. Egunero egunero uretan edo erropen garbikuzia egiten joaten ziranean. Iturri ondoko barriketaldiak onak izaten dira auzoak narrutzeko eta non ze berriak asetzeko. Hementxe, Kukullaga parkean jaio zan Kukutxo irribarretsua, Kuku zaharren altzotik. Parkea zeharkatu eta errepidearen paretik oinezkoen pasabiderantz goazela, bestaldean Kukullaga baserria ikusiko dugu. Sasoi baten hiru baserri egozan elkarren ondoan, baina gaur egun bakarra dago zutunik. Zutunik bai, baina kapelea zulatuta eta jauzi aginean. Aurrera egin, zubi gainetik pasau eta hasierako lekura itzuliko gara. Asko aldatu da Etxebarri azken 60 urteotan. Baina ibilbide honegaz, industrializazio aurreko herri txiki eta polita arean hobeto ezagutzeko erea izan dugu. Hauxe dugu Oiartzun zaharreko herri barria.